Goizeko 4 aldera bota zuen nire etzeko atea ertzaintzak. Handik kalabozora. Argi utzi zidaten hasieratik beraien asmoa. Argia, buruko mina, mareoa, nekea. Ze ekintza egin nituen, eta kontatzen ez banien 15 años, nahi zinoko arentzak egoitziko zizkidatela esan zidaten. Treskantozen nengoen, 6 guardia zibilen artean heltzen ninduten. Bik besoetatik, beste bik hanketatik, batek gerritu ziren, eta batek edo koltzarriatu eta askatzen zuten. Eta konortea galtzear nengoela, hitzen kolpeak emanez makurrarazi, eta behatzak zudur eta estarrian behar dudala esan iguarazten ninduten. Eta arropa kentzen belarrira zaizkit erabat biluzik militarra dela. Eta hiltzeko entrenatuta dagoela, aurki baten gainean jesartzen haute. 4 hankatan. Eta baserira ematen didate voy a destrozar eta por dentro eta que no puedas tener pequeños etarras. Polizia nazionalak ziren, eta hileetatik helduta nire belarri batetik oso gertu jarri zen, eta lehenengoko galdera zabelean kolpatzen ninduten. Jota, din bidan buruak kriston kolpeak ematen hasi zitzaida. Todos empiezan así, pero vais a terminar hablando.